Kaixo, gaurko platera hau da. Plantxan egindako tipuliniak alioli veganoarekin. Ikusi duzue ze goxoa dagoen. Osagaiak, eta orduan, nengo zen duguna da botako dugu tofua hor barne, baratxuria baita eta soja esnea horaxe, eta orain txikituko dugu batidurarekin. Gehituko diogu gatza, gatz pixkat, eta olioa, maionesa bat izango balitz bezala. Pixkana, pixkanaka. Oso lodia dagoenez, botako diogu esne gehiago. Eta badego ja alioli veganoa. Oliba olioa tantxa bat. Bakizu, beti virgen extra. Beti. Orduan, ingo duguna da, gehituko dugu tipuliniak. Osuntan da ditugu. Eta utziko dugu kolorea hartzen. Batetikan markatzen denen hango diogu buelta ikutinei, eta ingo duguna da ura behitu. Ez gehiagi, horaxe gatza eta tapatuko dugu. Etxiko dugu sua. Eta utziko dugu egosten. Ura evaporatu arte. Ba, hemen gauden, ja pasadaia 7 minutu gutxi gora bera. Ja, ura evaporatu inda. Eta tipuliniak ja biguna daude. Orduan ja, aterako ditu. Aliolia. Eta apaintzeko. Horaxe. Eta bai, ipar hautsa eskar gainetik antz.